Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko zuen arretagatik. Joseba Sarrenaldiaren Kartzelako poemak liburuaren edizio berritua dakarkizu dugu, eta aurkezteko errezitaldi bat egingo dugu, ez dugu joiko orkesten gero horretarako bat egiteko. 19 urte dira Kartzelako poemak liburuaren lehenbiziko edizioa egin genula, eta 2 urte egon da, azkeneko 2 urtetan liburua dendetan eta aiturik, eta idazleari eskatu genion ia gaurko grafiara ekarriko ote zuen, eta berriturik ateratzeko ahalegin txiki bat egingo zuen, eta baiezkoan oraintxe egina dator, eta Mari Iturralde, Mikel Etxaburu, Jon Benito eta Oiar Gehian. Sotamendik egin dio edizio berritu honi hitzaurrea, eta hitzaurrearen laburtze moduko bat egingo dizue, liburuaren aurkezpena bere kontu izango da, eta ondorez idazleek liburuko 3 poema irakurriko dituzte. Eskerrik asko zuen. Poema liburuak koska oso nabaria ezarri zuen ordura arteko euskal poesigintzan, eta nik uste mugarritzapen jarraitzen duela gaur egun ere. Liburu honetan bildutakoak Kartzelako poemak dira. Egilea preso egon zen aldian idatzitako poema sortadu ardatza, eta ihes saioa arrakastaz burutu ondoren espetxeari buruz eta han utzitako ez idatzitako beste zenbait poemarekin osatzen da bilduma. Edizio berri honetarako poetak eguneratu egin ditu testuak, eta berez lehendik ere lan osoa zena areago osatzeko orain arte argitaratu gabeko 6 poema ere badatoz. Liburu honi bere garaian ere berritasuna ez etorkion berri izan beharragatik, poeta handi baten eskuak egin zuen berri Kartzelako esperientzia gurean inoiz ez bezala adierazia datorrelako. Katea luze baten mailei segida ematen dio liburu honek. Asko dira antzeman daitezkeen tradizio poetikoak, iturri ugaritatik bildutakoak dira entzun daitezkeen oihartzunak. Guztiak ere, batasun tematiko ikaragarri batean eta konbinaketa gure ustez zeharo original baten bidez emanak. Batetik, Kartzelako poemak espetxeko euskal literaturaren tradizio aspaldikoan eta berriagoan txertatzen da, baina bestetik, munduko literaturaren ur handietan ere txairo eta segai dabilera joan naho burua tente egiteko modukoa direla. Klasizismo latinoaren ukituak badira, elezar eta tradizio arturikoaren tristadak ere bai, Txinako poesiaren edo Japoniako haikuen bilura ere agerida horri hauen artean. Liburu hau, noski, etxeko eta kanpoko Kartzelako poesiaren sailean ikus daiteke erosoen. Esateako Oscar Wilde, Paul Verlaine, Miguel Hernández, Roque Dalton edo Mahmoud Darwish bezalakoen ondoan bai, baina baita Xabier Amuriza edo Gozon Alemanen ondoan ere. Eta lan honen sokari segida eman diote gerora beste hainbat poeta bikainek, Xabier Izagak, Mikel Ibardurenek, Utzizu Izarretak edo Mikel Etxaburu, batzu bakarrik aipatzeko. Eta kantatzen duenaren ederrari ez bakioa zetik poetaren bizitza. Bana ezinak dira hemen poetaren obra eta bere garaia. Gizona ausarki abiatu zen bere utopiaren atzetik, eta preso eroritzen poetarentzat poesia librea izaten saiatzeko modu ere bada. Sarrenaldiak Kartzelako egunerokotasun larritik abiatuta idazten du. Esperientzia pertsonaletik hitz egiten hasi, norbere muga gainditu eta munduarentzat mezu bat ondu du. Unean bizi dituenak, isolamentua, nostalgia, zaindaritza zorrotza, gozegrebak, unean bizi dituenak traszenditzeko gaitasun miragarriak, poetaren hitzak esperientzia humano unibertsalaren ondarearekin bat egitera jartzen ditu. Hunkitzen gaituzten, ulertzen ditugun irudiak eta egoera gautatzen daki. Gutaz mintzo diren simboloetan islatuta ageri gara, gure egiak, gure ezinak, gure berrinak. Poemok munduari egindako oparia dira. Horretan da ere handitasuna.
nora nahiko eta noiz nahirako modukoak direla. Presoaren irudia eta bere sentimentua pertsonaren neurri doietara ekartzeko ahalegin kontzientea dago hemen, estereotipo errazei muzin eginda. Inor gutxik irakurriko zuen orain arte lasai eta eroso liburu hau. Galdera edo zalantzaren baten zimiko edo kehitza sentitu gabe. Baieztapenak erlatiboak dira, printzipioak antidogmatikoak. Eta egingo duke hemendik aurrera ere nekez irakurriko duela inor liburu hau tarteka doi bat barruak nahasten ez zaizkiola. Gainera, bai gaialdetik eta bai emandako erantzunetan, belaunaldi baten erretratu gardena iruditzen zait liburu hau poema askotan. Hartutako erabakiak, egindako justuak, asmatu eta erratutako, ekibokatutako bideak. Tresneria estilistikoarekin maistuki jokatzen daki sarren handiak emozio estetikoaren bilarekin. Eta jakiterik garaikidetasunaren adina zein den, noiz iraungitzen den literatur lan bat, hitza noiz hasten den kamusten, esanahia edo xarma galtzen. Eta ezer betiko ez dela onartuta ere egingo nuke liburu honek guztizko gorkotasuna duela eta beharra da puska baterako biharkotasuna ere. Egungo jendeari esandako poemak dira. Gaur egungo jendeak egiten dion harrera nolakoa den, halakoa izango da liburu honen hemendik aurrerako izana. Poemak dira, hori besterik ez. Egia puskak, personen bihotzari edertasun urragarriz eman.